Bueno, a ver, Donostia International Physics Center, bueno, jakingo dezutenez, ikerketa zentro bat da, baina hasiera-hasieratik ere helburu bezala eduki du kultura zientifikoa gizarteratzea. Eta hori egiteko, ba, ekimen desberdinak egin ditugu, bai publiko orokorari begiratuta eta baita hezkuntzari ere, azkeneko urte hauetan zehar. Duela bi urte, filmotekarekin batera, zinema eta zientzia ziklo bat martxan jarri genuen, Tabakaleran, eta gero Bellas Arteseko museora Bilbora joan gera. Eta ziklo horren barruan, proiekzioak egiteaz gain eta zientzialari handiak gonbidatzeaz gain, bueno, bai, gai desberdinak, gizartaren zati interesgarriak diren gai desberdinak tratatzeko, egin genuen ikastetxeentzako ekitaldi berezi bat. Eta oso ekitaldi polita izan zen, eta arrakasta handia eduki zuen, eta bueno, gure helburuak bete genituela iruditu zitzaigun. Horren ondoren zinemaleak ba, interesa erakutsi zuen, eta orain Belodromora joango gara, ba, Donostia arrontzako hain berezia den ekitaldi hortan parte hartzera. Zugiratzen, nenaiz berriro zurekin ibiliko. Azteko, Belodromoko ekitaldia aurrekin pasada bada. Ni aurre nintzenan horrego nintzen, eta oso oroitzapen polita dauzkat, perfectamente gogoratzen naiz, ze pelikula ikusi nituen, eta zer egin genuen, osea, ekitaldian sortzen zen giro hortaz. Eta, klaro, guretzako horrela joan alizatea oso polita iruditzen zaide, eta, bueno, aurre gelituko zaie, oroimenean, zientziarekin zer ikusia zuen zehozer ikusi zutela, eta horrekin jada iruditzen zait, badela zehozer, eta, bueno, ba, oso ekitaldi polita izango da, DIPC-ko zientzialari pila batekin, eta pelikula ere oso polita da, Tximinoen Erresuma. Orduan, bueno, ba bai, oso ekitaldi polita. Osea, beste gehi pila bat hartu daitezken bezala, zergatik ez dugu zientziari buruz hitz egingo, bada garaia. Zu harrapatu dut, eta lagunak egin gara! Zofizikina! Magia egiten duzula esan didate. Ez da magia, ez du zer ikusi, gero nork egin dezake. Tximu honek izan ezik. Ba, ni eta beste zientzialari batzuk, bostek usteet partatuko dugula ekitaldi honetan, egingo duguna da pelikula aurkeztu, basicamente, ongi etorria eman, etorriko dian ikaslei, eta etorri pelikula aurkeztu, eta aurkeztu pixka zergatik ari gean pues bueno, hau garatzen, ez? Zientzia eta zinean arteko pues bueno, elkarrekintzatik ateratzen den proiektu hau zatik ari gean garatzen. Baina lehena, gure lehenuko errege gaina! Lagunduko dizut bai ez ez. Zer da orain? Ezer ez, hori da, ez dago, ezer txoere! Arazotxo bat dugu. Anaia nagusi bat duzu, bera da errege gaia. Inork ez dit tronuak enduko. Aurkituko dugu konponbidea. Datuak begiratuz argita garbi geratzen da horrela dala. Donostian nik usteet gaur egun 4.000 ikertzaile gehala, gutxi gora bera, mundu guztiko ikertzaileak bestalde, eta 4.000 gian ez dirudi zenbaki oso handia, ez? Osa, zenbaki demografikoetan mugitzen gehanean, baina kontutan izan da Donostik 4.000 biztanle ditula gutxinez, ba, pasada bada. Eta adibidez, beste egunean egilean pentsatzen ez, Belodromoan 2.000 ikasle jasoko ditu egunero, 2.000 ikasletik zenbakiak ateratzen, horrek esan nahi du, ba, 40 bat ikertzegi izango diala etorkizunean. Eta bueno, ez dakit zenbaki interesgarria iruditzen zaigu adierazteko, ba, bai, osea, Donostia zientzia hiria dela, kriston zientzia pila eta kalitate oso handikoa egiten dela Donostian, eta bueno. Lasai, ni zintzoa naiz! Zimxakarrai! Portugesa zara? Azken azar, izketan ari gara lasaitu! Joa, zein zen jo du hori! Txetan dabil! Ez dabil txetan, hobe duzu eioa!